orantxe entzun dugu, egin diren, nik nire hitzekin esplikatuko dut, ze azkenean, hasieran sarreran esaten nuen, lehioak baditugula, markoak baditugula, eta Nerea Permesek esan berri du, irakurketa planak egiten direla. Hau da, oso datu altu eman du, baina nola egiten diren. Hau da, guk lehioa jartzen ditugu, esaten dugu, eskola eskidea, irakurketa plana, arazoa da, baina gero nola egiten da hori. Hor ikusi duguna da, badagoela intentzio bat, beti diskurtso bat sortzen da, baina diskurtsotik lurra ematera arazoa ditugu. Eta gero ikusten da irakurketetan arazoak daudela, eskola ikusi dugun eskola gehienetan, hau da, badaude gomendio batzuk irakurketa planak aurrera eramateko, baina Nerea Permesek oraintxe egin berri du betesia, esaten du, ez direla aurrera ematen, ez direla betetzen behar diren kondizio minimoak irakurketa hori aurrera eramateko. Eta irakurketa haur-hezkuntzan nahiko ondo hasten dena, Xabi Hernaldek esan duen bezala, lehen hezkuntzan uxatzen hasten gara eta DBH-en desenkuentroa dago. Eta gero gizarteratzen garenean, liburu bat irakurtzen badugu, izugarrizko milagrua. Eta askotan baita ere zuk esan diozunari helduz, ez da bakarrik lurrera eraman behar dugula diskurtso hori, baizik eta gorpuztu behar dugula ere. Orduan eskideak izan nahi dugu, baina ez gara irakurlezaleak, jarrera matxistak ditugu, orduan badago horrek guztiak ez du laguntzen gero eskolan irakurketa egin behar den moduan egiten. Esango genuke egoera berdinean gaudela, ez? Azken finean eskidetzaren aldeko apostuak egiten du kurrikulumak, egiten du sistemak, baina gero ikusten dugu praktikan ez dela hori ematen, zeharkako balore bat izan beharko lukeela eta errealitatean ez dela existitzen, ez? Eta azkenean baita ere ez da bakarrik eskolak daukan erronka, baizik eta gizarteak daukana ere, eta bi agenteak ez badira elkarlanean aritzen, ez dago moduri. Hemen nik pentsatzen dudana da politika egiten dugula etengabe. Hau da, jartzen dugu, eskidetza jartzen dugu irakurketan eduzuna, saltzeko, oso neoliberala gara, dena saltzen da. Baina, klaro, gero behar duzu irakaslea formatu, nola demonio egingo du irakasle batek ez badago formatua, ez badu irakurtzen, ez bada eskidea, ez bada feminista, nola demonio egingo du, ez badu materiale, kurrikulunak oso ondo jartzen du, baina ez du zehazten, esan du berak adibidez, oso importantean ereak esan duena, iparraldean irakurketan asko zehatzagoa direla hegoaldean, baina hemen oso abstraktua da. Gauza bera gertatzen zaigu generoarekin. Ez daukagu inon, hezkuntza fakultateetan ez daukagu, izaten dugu modu transversalean, baina nola egiten dugu modu transversalean? Jainkoak libra gaitzela, norbait baldin badago irakasle bat prestatua, arek zerbait egingo du. Baina horren, holaxe, albedrio hortan daukagu, nola demonio prestatuko ditugu irakasleak horrela? Gainera elkarlanean egin behar den zerbait, ez? Osa, dana da kolektibotik abiatzen den zerbait, orduan ez bada lan kolektibo hori egiten, dana baldin bada txampiñoiak bezala, ez? Banaka-banaka agertzen badira, ez dago modurik hori, ez dakit, modu eraginkor batean emateko. Bueno, nik orain, niri asko gustatzen zait ikasle bat egin duen masterlana eta berak egiten du, irakurketa fragmentatu egin da, kolapsatu egin da, ditugu pantalla pila bat erekita, WhatsAppa, jokuak, sare sozial guztiak, pertsona batek eduki ditzazke 10 aukera momentu berean irakurtzeko. Horrek zer esan nahi du, badagoela enbotamendu pertzeptibo bat badagoela, informazio gehiegi sartzen zaigula, ezin dugula kritikoak izan nahita ere, esan nahi du saltoka irakurtzen dugula, abiadura oso diferenteekin, sakontzea oso zaila egiten zaigula, nolabait ere likidotasuna eta hori egia da, oso ikasle edo irakurle likidoak gara. Orduan, zuk nahi baldin baduzu pentsamendu kritiko bat, sakon bat, kulturartekotasunen inguruan, generoaren inguruan, gatazka nagusiak gaur egun edo zure identitate nazionalaren inguruan, hizkuntzaren inguruan, fragmentatu egin dira, ja ez da modu mekanikoan, baizik eta pasa behar dugulako Iratxe Retolazak aipatzen zuen, hiru irakurketa modu, mekanikoa, interpretatua eta nolabete kritikoa, eta azkenik zuk ekarpena egiten duzun hori. Oso urrun gaude hortatik, oso urrun, eta nik uste dut velozidade honek urruntzen gaituela erabat, eta orduan irakurketa da gizartea den bezalakoa da azkenean. Hori da, eta atentzioa azkenean, ez? Nik uste dut askotan gaudela inoituta etengabe jasotzera estimulu ezberdinak oso zaila dela benetan irakurketa
mantentzeko. Orduan baitaren ikuste dut irakasleak garen heinean baitare multimodalitateatik abiatu behar garela erakusteko badagoela irakurtzeko beste moduak, ez? Oro gauza on bat duguna da, normalean gurera etortzen diren neska guzti hauek etortzen dira batetik gustatzen zaielako irakurtzea. Orduan badago jende bat asko gustatzen zaiona irakurtzea, orduan datoz bueltan, ez? Osea, orduan, claro, guretzako hori da izugarria da. Ezagutzen dute irakurketa eta orduan elkarrekin momentu eder bat, osea, hor bai dago gaitasuna eta plazerra elkarrekin juntatzen direna. Ezin duzu plazerri sentitu gaitasunik ez baduzu. Eta hor dena dago, ez? Orduan irakurtzen ditugu gustatzen zaizkigun gauzak eta orduan hor sortzen dugun giroa nik nahiko nuke hori eskoletan egotea, baina claro, hor daukagu gaitasuna eta plazerra erabat lortua. Bai, eta askotan baita ere, eskolan dagoen gakoa da askotan kanonetik abiatzen garela eta irakurle taldeek ematen duten aukera da kanonetik adjutera eta periferia horretara joaten badugu nik uste dut baita ere loturak lort ditzakegula ikasleekin eta horrela haiek erreflexatuagoak sentitu edo erreferenteak topatuko dituzte literatura periferiko horietan eta hor baita ere nik uste dut irakurketa demokratikoagoa, horizontalagoa lortzeko aukera izango dugula. Netzako hor oso importantea da, irakasleak egon behar du noski formatua, baina oso motibatua eta oso lurrean jarria, oso nahi dut. Gaur egun DBH-en minan bat ez irakurtzea edo momo bat, momo baita. Momo baita ere. Moio bat ez irakurtzen netzako pekatua da. Moio bat transfeminismoaz dagoen kezkarik nagusienetakoa eta hor dago, Hernaniko idazle batek egina. Eta zer esanik ez kulturartekotasunean eta emigrazioakin datozen katastrofe guztiak eta eskoletan ditugu. Egileak ekar ditzazkezu eskolara, ez dute realitatea bizi-bizirik. Orduan, nik uste dute kontestualizatzen eta momentuan bizi dugun hori oso kontuan eduki behar dugula. Utzi literatura unibertsala eta kanona alde batera eta goazen bizitzera liburu oso ondo funtzionatzen duten liburuak eta ikasleak segituan ezagutu eta referenteak harrapatuko dituztenak eske bere ondoan. Hori da, eta modu berean baita ere, idurrek esaten zuen, ez? Kanonak azkenean ez direla bakarrik autoreak eta nola hautatzen dugun generoak badira ere. Orduan baita ere, gaur egun daukagun aniztasunarekin, literatura klasetan ez erabiltzea komikiak, eleberriak, mikroipuinak, poesia, ahoskotasuna, hori azkenean galera bat da baita ere ikasle horiek gurekin eramateko literatur zaletasunean. Bueno, batez ere nahi dena da erramentak eman, DBH-ko irakasleak badakigu oso galduta dabiltzala, ikusten da hemen begiratu besterik ez dago, orduan bai lehendabiziko mailan egin diren ikerketekin, orain Amaiak emango duen hitzaldiarekin, Andreak behar emango duenarekin, egingo den maingurua irakurketa klub feministetikan hor azalduko dira. Eta tailerrak baita. Eta tailerrak hainbat prozesu, hainbat erraminta emango dira. Bost edo sei argiak direla, bost edo sei erraminta argi eramango ditu irakasleak bere eskolan, berak, bere autodidakta izatetik, lehendabizikoa, irakur ezazu. Ez pentsa, ez eskatu ikasleari irakurtzea, zuk ez baduzu irakurtzen. Hori da lehendabizikoa gaur esan duguna, horrekin hasi dugu ikastaroa. Ezin dena da, sukaldari arrontin txarra izan, eta zure semeri sukaldatzen edo alabari sukaldatzen irakatsi, nik ezin dut. Nik uste dut alde batetik, UEUk daukan filosofiaren barnean oso ongi enkajatzen duelako gure ikastaroak, ez? Azkenean nik uste dut UEUren abiapuntua kolektibotasuna izan da, eta guk gure proposamena bereziki da irakurzaletasun horrean kolektiboki ekintza bat burutzea. Orduan nik uste dut hor lotura argia dagoela eta azkenean kolektiboa den heinean feminismoak ere badauka zer esana horretan, ez? Feminismoa ez bada kolektiboa, ez da feminismoa. Orduan hor lotura argia dagoela esango nuke. Neri asko gustatu zait Idurrek esan duenean ahozkora bueltatu behar gara. Hori da. Eta irakurle klube feministetan ahozkora bueltatu gara. Orduan orain egiten ari gara, gu hasi gara experimentatzen ahozko hori idazten. Hau da, irakurle klub feministek hartuta oinarri bezala elkarrekin sortzen dugun kritika modu kolektiboan eta feministan idazten. Ze ahozkoak oso ondo funtzionatzen dut arrakastatsua da. Ia gauza garen hori divulgatzeko idatziz, ze bestela geratzen da irakurle klubetan. Baina lehendabiziko aldea da literatur kritika kolektiboa esaten dugula eta deskanonizatu edo behintzat literatur kritika omnipotente, omnijakintsu horiei kendu nahi diegula. Orduan kolektibotasun hori ahozkoari emanez.
Bai, eta horrekin azkenean baita ere UEUek egiten duen lan garrantzitsuenetariko bat da euskarazko divulgazioa egitea, ez? Eta hori bada gure asmoa ere. Listo. Eskerrik asko.